Zu xamoa 80 urteko aitona bat zara. Zure bizitza gogoratzen saiatzen zeranean, gauza batzuk argi ikusten dituzu, beste batzuk lauso, eta beste batzutaz ez zara gogoratzen. Izena. Oraindik gogoratzen dut Nintzena. hortzen ote zen nere izena. Garbi oroitzen dut Azkena. 20 urtekin nintzena. 40 urtetarako Oroimena. iritsia zait azkena. Ordutikan ez baitaukat Barrena. horren garbi oroimena. Oraindik ere bizi naiz Gardena. urte hauetan barrena. Naiz oroimena ez dudan Pena. kristala bezain gardena. Nola ez dudan oroitzen Dena. ez da nirea gaurpena. Batzutan hobea baita ez gogoratzea dena. Gupida. Baina egunero notatu Balira. oidut biziten gupida. Ojala etxean ala Sikira. gogoratuko balira. Nire gana nahi bestetan Guztira. hurbildu ez gero zikira. Baina zetorriko ziren Tira. urtean bitan guztira. Denak horren lanpetuak Gutxira. biziko diratan tira. Eta ni hiltzera noa Begira. hemendik oso gutxira. Bizitza errazagoa da Dira. zaretxetik begira. Atzoko oroitzapenak eran egungoak dira. Adieraztea. Adieraztea. Zaila da gogoratzen ez Nahastea. dena adieraztea. Zaila da ohankabean Gaztea. kasi bi mundu nastea. Zaila da zara izan Emaztea. ta sentitzea gaztea. Zaila da gogoratzea Eskastea.
zure hildako emaztea. Zaila da esplikatzea, Astea, zer den buru eskastea. Zaila da ia egunero, askea, hasi beharra astea. Zaila da preso izan da, astea, sentitu beharra askea. Askoz errazago da, azten dugu